gu guztiongatik, garenok eta izan ginenok. Altzarengatik, grosengatik, auzo, etxe eta negozio bakoitzarengatik. Urtarrilaren 20. egun guztiengatik, aurten balkoi bakoitza izango baita ospakizun. Gure bihotza upaden erritmo horregatik, itxaropenez bete gaituen urte honegatik. Barruan sentitu eta harrotasunez azaleratzen dugun guztiagatik. 2021, bandera Donostiar bakoitzak igoko du. Bagera, gu ere bai.